Gaurkoan, Nafarroako Zubitzako herritik Noainera joango gera. Ibilaldi honetan, 3 monumentu aurkitu ditugu. Lehenengoa, Erreniega mendilerroko hobien memoriala izan da. Bigarrena, Doneiakue erromesei eskainitakoa. Eta 3. Noaingo guduaren oroigarria. Erreniegako gainean, frankismo garaian hildakoen oroigarria dago. 82 pertsona hil omen zituzten 1936tik 37 bitartean. 2017an inauguratu zen memorial hau eta erasotua izan zen. Noaingo gudua 1521ko ekainaren 30ean egin zuten, eta Espainiako inperioak eginiko Nafarroako konkistaren gudu bakarra izan zen. Alde batetik Nafar armadak frantsesen laguntza zuena, eta bestetik imperial armadak hartu zuten parte. Nafarrek galdu ondoren Labrit leinuaren erresuma berreskuratzeko aukerak bukatu ziren.